lehendakari txapelketako irabazlea, txapelduna, 2019ko denboraldian. Txapelketa zaila, sub-23 mailakoa, baina maila ikaragarriarekin, eta honek irabaztea euskaldun bezala urte osoko erregulartasuna zaritzen du, zengo sentitzea. Bueno, oso pozik, gogorra izan da, azken egune arte, Jordi Lopezekin. Oso diatxo egon da urte osoan, zehar, eta, bueno, azkenengo lasterketa lortu. Urte osoan hori bilitzea, ekainetik ondan batez ere maila oso ona erakutsi duzu, lasterketak irabazten, podiumean mantentzen. Nola izan da une erabakigarri hau, nola erabaki da txapelketa? Bueno, abuztuan edo, abuztua baino lehen, musikan, Antxolan hartu nuen lidergoa, baina bakarrik bi puntuekin. Eta musikan bera faltatu zen, eta ni bigarren geratu nintzen. Eta gero udako kriteriumean hortxe egon ginen biak, eta gaurria sortu dut. Esan bezala, erregulartasuna zaritzen du lehendakari txapelketak urtu denboraldi osoa, hasieratik bukaerara baitaude karrerak. Honek erakuste du maila oso onan zaudela, erakutsi duzu profesionaletan egoteko moduan zaudela, hurrengo urtera begira, ze asmo? Bueno, uste dut ondo biratuta daudela, fundazioan igotzeko eta Eskerrik asko Iker eta ospatu ondo. Bai, eskerrik asko zuei.